Bitxia da benetan, Podemosek PSOEren arazo berbera dauka, baina lotsa gutxiago. Pablo Iglesias Euskadira etorri zen atzo. Zertara? Ba, gure hauteslegoari eskatzera prestamo modura, mailegu modura, beraren aldeko botoa ematea. Hori esan eta hori bai. Segituan joan zen. Lengo eta behin, Iglesiasek jakin beharko luke botoa ez dela alderdiarena, boto pertsona bakoitzarena da. Pertsonala, intransferible. Eta beste gauza bat, botoa ez da horrela eskatzen, mailegu bezala. Botoa irabazi egin behar da. Eta zelan irabazten da, ba Eusko Alderdi Jeltzaleak irabazten duen moduan. Seriotasunez, lan eginez, zintxotasunez, dedikazioarekin, hurbiltasunarekin, eta batez ere gauza guztien gainetik, Euskadi gogoan izanik, Euskadi ipar bakarra izanik, helburu bakarra, helburu bakarra.